Guretzako Mobile Mobility Awards sariak benetan pausu garrantzitsu bat suposatzen du, ekintzaitasun arloan lanean ari garen arlo horretan aurrera pauso garrantzitsu bat delako. Azkenean, honek laguntzen digu mobilen ekosistema indartzen jarraitzea ideia berriekin. Nik uste, irabazleei mobil sariak irabazteak suposatuko diena da, ematen dien aukera da, mobilen ekosistema horren barrenean egote horretan, gure proiektu horiek guri egingo ditugu, ez? Orduan, behar duten bultzada hori edo indartze horren bide lagun izango gaituzte eta lagundu egingo diegu beraien helburuak lortzen eta proiektu aurrera eramaten. Nik esango nuke, aurtengo lehenengo edizio bezala 28 proiektu aurkeztu izanak oso balorazio positiboa egiten dut. 6 proiektu geratu dira finalista, ez da erresa izan, 6 finalista hauek aukeratzea, kalitate altuko proiektuak iritsi direlako, eta egia esan lehenengo ediziorako balorazio oso positiboa, oso pozik gaude.